Bai. Orain lurrean geratu da mina hartuta bezala, Auskalo zer pentsatu duen falta eginda gero. Bera badaki horrela gelditzea zela honena. Irreste egin du, uste dut, baina jonda itxu. Baloiaren bila jonda itxu. Baloia ez du aurkitu, eta bidean... Buruarekin jokatu beharko du, mendik aurrera. Bai, arrisko handia hartu du, arrisko handia. Gertuago dago orain, ez dakit jaurtik eta egiteko, Ruben Duranek kokatu du baloia, eskubiz egingo luke jaurtik eta bera bakarri dago gainera, baloiaren ondoan. Esian bost jokalari jarri ditu seguratezainak, oso gertu dago Esia, lare jaurti egin du, Esia noski. Beste baloi bat, ez dago jokoz kanpo, bai. Ladero angeratu da, bigarren baloia iritsi zaio. Ez zegoen jokoz kanpo. Utsa hundia, bakarri geratu delako, Bai, gertatzen dena jokaldiak jarraitu egin du, pitatu du, buruakin jo eta gero. Bai, eta pasea buruz hor aukera hundia galdu ditu gero Real Unionek. Eta ez pitatu etzen hain argia izango. Ondo hasi da Real Union, gauzak ondo egiten. Biru minutu kenduta. Iruditzi zait berriro ere baloia hartzen duela eta baloiarekin da garrantzitsua partida kontrolatzea, ez? Iruditzi zait gainera berak Real Union beti izan dugu, ikusi dugunean maila badauka, maila teknikoa badauka, baloia euki eta baloia eukitzeak kontrola emango dio partiduari, ez? Pixka gora bera aste bali madira eta batez ere oso atzen sartzen da, luze jotzen, ikusten dut bestean jokoan sartzen dirala. Eta Real Unionen joko horretan ez du asmatzen. Gehiago da, baloia jokatu eta alegin du baloia jokatuta gora iristen. Kaudal behin ikusi dugu, lehen Juananek aipatu bezala, ligako lehenengo jardunaldian abuztuan, pentsanun geratu den abuztua, Mendizorrotzan ikusi genuen Alabesen aurka, ligako lehenengo jardunaldian Alabesek bat eta huts irabazi zion. Gero ez dugu gehiago ikusi, eta beti horri bida azken postu horietan, borroka horretan. Miguel Solak esan du, aste honetan talde oso ona dela eta bar, hala ere ez dago boladarik onenean, batez ere datuak jokua ikusi gabe, datuak ikusita. Azken garaipenak Kaudalek abenduaren 22an lortu zuen. Etxean 3-1 irabazi zion Lamuelari, hortik aurrera 8 partida jokatu ditu. Miguel Sola ona iritsi zenetik behintzat, Kaudalek 8 partida horietan ez du garaipenik lortu. Berdinketak lortu. Bai, azken 2 partidak berdindu egin ditu joan zen astean Sanseren aurka, Asturiasen aurrekoa Iruñean, Osasunaren aurka, Eibarren bat eta huts galdu, beste 3 berdinketa, Zamora eta Guijueloren aurka, Lemoan 2 eta huts galdu zuen, eta bigarren itzuliko lehenengo partidan, Alabesek 1 eta 2 irabazi zion, beraz, 2 hilabete pasa dagoeneko partidarik irabazi gabe. Berdinketa batzu tartean, 4-5 berdinketa, baina berdinketekin puntu asko geratzen dira bidean, eta ez da erresa gora egitea. Alboko sakea Real Unionen alde. Orduan Gasteizen ikusi genuen, hilabete asko dira Gasteizen ikusi genuen, baina... Astuta dagoeneko. Bai, astuta. Ez, orduan ikusi genuen Kaudal, hilo berria zen, eta gauzak ondo egin zituen, txukun egin zituen. Bai. Asko gustatu zitzaion Alabesi, eta orduan komentatuko nuen, zela talde xamurra, taldea nahi gustatu zitzaidan, batez ere goian zituen jokalariak eta orduan jokatu zuen hor Zazpiakin Aitor daguna banda batean, Jorge Amaika eskerrean, oso ondo moldatu ziren. Eta iruditzen zait itxura ona eman zutela, gertatzen dena betikoa da. Itxura bakarrik ez da izaten, gero golak egin behar izaten dira, eta ez da talde bat gol asko egiten duen, 22 gol bakarrik egin ditu, eta hori arazoa. 7 partida jokatuta. Gol gutxi hartzen du, 29 bakarrik hartu ditu, eta hori dato garrantzitsua da, baina gola egin behar izaten dira partida irabazteko. Mila esan, gogoan dut, ligako lehen partida hartan, prebiak eta irakurrita, Kaudalen
helburua noski mailari eustea zen hasieratik, ez zuen beste helbururik, zuk esan bezala igo berria eta bar, eta lehenengo partida non eta Mendizorrotzan, Alabes bigarren mailarako talde handi baten aurka, eta Alabesek bat eta huts irabazi zion, sustoren bat ere eman zion Kaudalek. Eta hortik aurrera hor dabil burrukan, bere leian, zuten besterik esperoko eta hor ondo. Bere ligan, bere liga momentu honetan, etxira postu ditatik kanpo. Lau atzeti ditu, promozio postuan. Promozio postuan dago. Gaur Real Unionek lortzen duen behingoz garaipena, joan zen astean luzapenean galdu zuen Zamoran bat eta huts. Horren aurretik aurreko bi partidak irabazi egin zituen. Etxetik kanpo Gijuelori bat eta bi. Eta Leonesari hemen Galen bi eta bat. Eta esan dakoa, joan zen astean galdu. Mirandesek galdu egin zuen. Alabesek etxean Valentziaren aurka galdu egin zuen, naiz eta markagailuan aurreratu. Eibarrek ikusi genuen nola irabazi zion Osasunari, beraz, ez da ezin da inor lo geratu argi dago. Hain paregatua dena, hain justuan irabazten dira partiduak. Ez da talde bat ikusten, momentu baten egon zen Alabes bera, ez? Osasunari itxean 3 bat irabazi, gero Real Union zeion 4 bat irabazi, ematen zuen, Alabes izango da hemen lider eta aldearekin puntu batzuk. Eta ematen zuen, gaina bolada honean da bar, baina hemen ez dago lokartzerik. Eoseinek aberi bat egiten duzu. Eta parekatua dena, benetan oso zaila dela partiduak errez irabazte, beti partiduan sartuta egon behar duzu. Agutze egiten duenak. Hori Real Unioni pasatu zaio. Eibarrek izan zuen. Mirandesi pasatu zaio. Eibarri pasatu zaio, eta Real Unioni denai pasatu zaio. Pixka bat regulidaria mantentzen duena, Sanse eta haue dira, bizka bat horiek hor da biltza, irabazi, galtzen dutenean beti partioan sartuta, gora bera gutxirekin, ez? Beti nurri bat emanez. Esan behar nuen lehenengo itzulian, egontzela Eibar lider eta momentu batean gainera puntu alde politarekin, 7 puntu edo, betire, badakizue, playoffean egotea oso garrantzitsua da talde hauentzat, baina txapeldun izatea ere bai, horrek erraztasunak ematen dituelako, igoera lortzeko. Baina puntu hori, alde hori berehala galdu zuen Eibarrek. Gero Alabes ikusi du gorrela, Alabesek ere galdu du, une honetan 52 puntu dituelako, Eibarrek 51 puntu bakarreko aldea, Mirandes 57 punturekin hor aldetxo bat badago 5 puntukoa, eta gero 54 punturekin Real Union eta Sanse daude. Baina atzetik, Erne, Logroñesek 52 puntu dituelako, Valentziak 51 eta Mendizorrotzan Alabes irabazi zion joan zen astean. Garaipen handiakin. Eta gero Osasuna B 51, Lemoak ere 51 ditu, eta hor utziko nukenik goiko postuetan sartzeko lehia hori. Gaindi jardunaldi asko geratzen dira, asko beti esaten dugu, baina gero eta gutxiago, noski? Gero eta gutxiago dira, ez? Eta poliki iristen nahi momentu bat, utz pare bat utz segidan egiten dituenak. Bueno, 11 ez dira inbeste, ja, 11 jardunaldi geratzen dira. Pare bat utz egiten dituenak jarraian, atzean geldituko da. Eta hori ja asko kostatuko zaio iristea. Hemen hor gertu dagoena da lehenengo postu horitan antzako, batzu diferentzia gehiago dute eta bar. Kaso honetan Real Unionen ikusten dut momentu honetan ez duela pentsatzen lehenengo postu horrekin, baizik eta Xelkatzarekin pentsatzen duela eta gero playoffak ondo jokatzeakin. Baina Eibarrek eta Alabesek hor dabiltza borroka horretan. Eta beraien artean iruditzen zait jokatuko dutela lehenengo postu hori. Alamo eta Goikotxea, berriz ere Goikotxea. Zer egiten duen Debarrak, zinbaloi hori kontrolatu, ondo berreskuratu du ala ere, Javi Alamo. Atzean utzi du Gabarain. Barrutik beti jokatu nahian Castellanorekin, ez dago falterik epaiaren ustez. Kaudalek atera du baloia, luze jokatuz. Javi López kontrola besoarekin. Eta epaileak falta adierazi du. Eta aurreko jokaldian ikusi da Goikotxeak baloia hasiran galdu duenean jendea hasi da. Badauka bere borroka Goikotxeak jendearekin, eta gero baloia azkenean berak
saiatuta berreskuratu duenean, hor dagoiko berriz ere Arabarruan oso ondo eraman du aukera, erremate azkenean kanpora, Gorka Britek, atzelaria matador, zelai erdiko jokalaria ondo gurutzatu delako aukera ona Real Unionentzat.